Kooperatzen kooperatzen lehen edizioaren jarraipen bat da, eta lankitik Orklirekin batera jarrera erantzuleak eta erantzukidetasunaren gaia lantzen jarraitzen dugu kolektiboarekin batera. Esan dudan moduan, lehen edizio horren jarraipen bat litzateke. Lehen edizio hartan 3 galdera planteatu zitzaion Orkliko kolektiboari talde txikietan hausnartzeko. 3 galdera nagusi horrek, hasteko etorkizuneko erronken inguruan hausnartu zen, ostean bazkideei etorkizuneko erronka horiek zer suposatuko zien aztertzen zen, eta jarraian kooperatibari zer eskatu beharko lioketen testuinguru horretan. Orkliren ikuspuntutik, Mirenek berak ere aipatu duen bezala, hau prozesu garrantzitsu dira. Azken finean, ahalbidetzen digutelako bazkideekin kontaktu zuzen bat izatea, eta kooperatibaren kudeaketan garrantzitsu diren faktorek mahai gainean jartzea. Kasu honetan, lehen urtetik hasita baita ere, garrantzitsu da nolabait kooperatibaren kudeaketan gakoak diren zenbait faktore, kudeaketa faktorerekiko dagoen balorazioa testatzea. Adibidez, hortarako egia gaur egun kultura inkesta ere baita garatzen, horrekin koherentzia batetan. Eta handik ateratako ondorio gainera, beste prozesu zehatz batetarako, gure hausnarketa estrategikorako, barne funtzionamendu hori dagokion atalean oinarrizko faktore izan dira. Eta hori da, nolabait baita ere pixkat, guk odako prozesu ikusten diogun balioa. Eskatzen dizkigu erantzun berrik, erantzun diferentek, eta erantzun diferente horiek osatzerako garaien, bazkidetatik jasotako input horiek mahai gainean jarri, horiek nola landu nahi ditugun bazkidei ere zehaztu, hori plan estrategikoan planteatzen diren proiektu estrategikoen kontestuan jarri, eta guzti hori partekatu eta bazkideek behaiek ere egin dezaketen aportazio hori horren inguruan hausnartzeko baita ere. Hori da pixkat kooperatzen bi saio honen helburue, eta Orklik alde horretatik baliozko ariketa bezala ikusten du, eta aldan neurrin baita ere etorkizunen beharrak sortzen den neurrin errepikatzeko modukoa.